Odei mesedez, bueltan emazu. Persona aberea, zerrote da hori. Edo zer gauzai buruz mintzatzen da ongi. Orduan mintzo bada pertsona da bera. Hizkuntzaren kontu bat neure arabera. Euskaraz ba aldaki asmatu behar denak. Gorroto dut euskara ikasten dutenak. Orduan bera dugu euskararen etsai. Etsaiez funtsa datar, horrekin egon zai. Erran zaidazu zer da neskala mutila. Euskaran zertzabiltzu generoan bila. Barka zaidazu ez dut piperrik ulertzen. Aseratik has zaitez pertsona bat etzen. Orduan da aditza edo esaldia. Inguratzen ari da gure alderdia. Presente ote dago euskaltegietan. Hori azaltzen zaie amets guztietan. Hori jakin behar alda gainditzeko ega. Nik baietz esaten dut jakin behar ote da. Bere baitan balditu bizpairu galdera. Ez baina hiru hitzez osatzen da bera. Errima zaila dauka, nor-nori nork alda. Zaila zen tasmatu du odei artista.